Egun honekin hasiko dituk? Bai. Ni hasi beraldaet. Bai? Bai, Vale. sarrera lasaintzak. Bueno, gaur egunon, eta gaur beste konbidatu bat badeu, eta nik uste herrikirol munduan emakumetan erreferentzi bezala hartzeko moduko emakume bat, Alazne Etxaburua. Bai, kaixo, egunon. Bueno, pixkat aigara jendiak ezautzen, herrikirol munduan zer nolako kirolariak, zer nolako kirolak egiten dituzten bakoitzak, pixkat errepasatzen, zer nolakoa gehan, zer nolako bizimodua damakigun, eta gaurkoan zuzea konbidatu ba. Eta pixka bat, esan nahi nuke, Tolosakoa zehala, naiz eta jende askok esaten dien Zizurkilkoa zehala, baina, bueno, ez Tolosakoa dek. Eta Zizurkilen bizi dena, momentu honetan, eta pixka bat, kiroleko zure bizimodua atzetikan aurrera etorriko gara. Oso gaztetatikan kirol munduan sartuta zauden neska izan zehalako. Bai, beti gustatzen kirola txiki-txikitatik esan. Eta hasiera, nondik? Hasiera, igeriketan hasi nintzen, Tolosan. Bai. Eta, bueno, gero igeriketa utzi eta 14 urtekin biziketan hasi nintzen. Orduan Zirauna taldea zeon neskana. Bai. Hor txirrindulari izena handi bat zegoen, Ainhoa Artolazabal, Daidanak. Eta, bueno, berez txirrindula utzitzen lesio bategatik utzi nuen. Gero masakista ez dela sartu nintzen selekzioekin. Eta, bueno, jazta. Ja, horti aurrea 24 urtekin, 25 ezkondu nintzen, da, ja. Beste mundua sartu zinen. Oida. Beste mundu batian, bai. Bueno, nazke finean gu ezautu gaitu, bueno, hasieran sokatiratikan ibili zinen, Trontzan ere ikusi izan du zaitugu, Segan, azkenian aizkoan da Segan ere bai, herrikirolak ja pasaituzu, nondik hasiera? Hasiera, Segan. Segan hasi zinen, bai. Bueno, izan zen ezkondu, Zizurkila juinan bizitzea, eta Zizurkileko festa batzutan hasi izan dana. Orduan, naroa gereste biltzen Segan. Bai. Eta festetan herrikirolak enbartziela, eta lau neska Zizurkileko eta lau mutilezko junta ginen, da egiesanik sekulen Sega bat hartu. Eta naroak indagitu ginen, da Jose Gabiron da zau zen. Naroa Josekin iruta zeon, da Jose terri zen, da nahi Josek eman ditaruneko Sega, eta nahi egiesan dakiten asko behakeak utxit. Bai. Eta festetako giro izan zen, Aparte ez dezu biltzen, Segaik, etxe guelta garbitzen. Ez, desgazadarakin hor gizona aitzea, ja. Bueno, ez da, nik usteet emakumea etzala, bolara baten, ni urte askotan ez dut ezautu emakumeak Segan, baizik zuen bolara hartan, zuek hasi zinaten bolara hori izan zen, pixka bat, emakumeak Segan hasi zela, Gabirondon arreba, eta bar. Eta, bueno, guk saiatze ginean, animatzen, baina ez zen erreza. Animatzea erreza da, emakume bat Segan hastea zaila da. Pixka girua biezu, zuk esan dezun Zizurkil bezalako herri bat, edo olako bueltan jendia dauna, Segak erreminta bietuzu, eta gero eakusteko jendea ere topatu biezu, eta ez da erreza, beti esaten aitzen naiz, gauzak zaila daude, hola hasi nahi duen batek sinmas ezin du esatea. Gaur egun, badaude, ja taldeak sortu zian, Almitza taldea adibidez, eta nik uste gauzak errestu indiala, nolabait atea zuen sistema bat, bere garaien etzan baita ere, 1 metro mozteko hiri, garai baten ordu ete pasa behar zatezan, oetzan txapelketeik. Osea, hor apuntatzen zinean, oetzan, naiz eta herriko festetako zea batzuk izan arren. Handik gana parte nahi bat zendun, txapelketa zan eta ordu bete inbiartzen duen, gizonezkoak. Emakumeak hasi zian ordu erdi okarrezpan nago, 20 minutu. Eta gero Almitza taldeak asuntu hortan sartu zanen nik uste lanik netzako, hola garantzitsua handia, eta behi askotan esan duet, emakumeak sartzeko joera hori esan zula, eta, bueno, nik uste zuen zinaten, zuen aurretikan ibil bazian? Gure aurretikan bai, Arrate, Aluñare bai, hor... Ni adibidez Arratekin koinstituet 2 urte dola, Maria Luisakin adibidez koinstitu, Gabirondokin.
Aloinakin urte bat okoin zitu nun, baina bai gure horretik batzuk bazian, bai. Bueno, etzan... Baina ez da guain bezala nik uste, baina asko zatxua da. Bai, nik uste hori hobeto, amintzat aldekoak, hobeto esango luekela nola izan zen dena, baina, bueno, gutxi ura beranik hortikan dazkaburua. Amintzakok egizan lan handi ditu, ez da nik usten edo bai, baina jende asko muitu bain gaztiakin adibidez, gaztetxuak, dela 2 urte hemen Loiolan nintzuen Europako txapelketa, gaztetxok sekula ez zion sartu, eta aurten adibidez, Suizan da, eta gaztetxuak bai gaztero bai. Bai, mantentzen dugun. Azken finean, herri kirolak hoxe du. Lanetik sortutako kirola dira, basarriko lanetik, baina gauzak aldatu dira bizi moduan, basarrin gaur egunen segak inorrez da ikusten, eta nola behin mantendu behar balima, kirolez bezala mantentzea, batematek lan egin behar du, da lan asko, eta, bueno, pensatzen dut nola. Bai daia, ni adiez zurkila bizteak unitzelako, bestela sega bat, ez dakit ondoan esate bat, baina ez nuke gango ez da zer dan. Ze aurneko eunian Josek sega arraiztu zian, ematzean sega, eta bidatu nion sega, bidatu nion bai, da gaitu nion, nola itea? Baina ez baina eta ez eskizakitetan nola hartzean, eta berez, goatzen nahi gaina Josen aurpegia. Ez binetzea baina haitxu esatezian. Nize hasi behar dela nioen, ez? Esatzen dut nola egozan. Bai. Bueno, horatik esan dut, ez dala imposible ezarre. Ez. Porque azkenean txapelak eba dituzu. Bai, Seganatetakoak. Eta, bueno, nik uste, zer jakinez esan dezun, eune hartatikan gaurrea, badula bizimoduak, buelta asko eman ditula segan munduak, zurekin. Bai, 2008an hasi nintzen ni, 2008an parte hartu nuen aurreneko almitzako txapelketan. 2010ko abuztun, egin unik zizurbilen festetan. Eta esan, igual nik beti esan dut, nire alde daukatena dela, etxen ez naiz bainatu orduan ez dazka bizio txarrak, esango nuke, ez? Beti akutsi date teknikoekin olen berdan. Orduan, nire aldetik irutzea suerte pixka badala. Ez dakatela etxen laneko, eskubiko hanka, atzea ezkerreko aurrea, ez. Nire akutsi date teknikoekin olen berdan. Bai, abantailak izaten ditu, enbizioak eta izatea, askotan gertatua, kirol askotan, bai aizkoan, bai abar, bizio batzuk hartzetio zula, ze horrek isa entrenatzearen, eta gero ja bihar da bezala nivel haundixoko batea jute zenean, badanak azaltzeia, eta arazok izaten dira egiten zen. Bai. Eta, bueno, bentaja bat bintzat. Aprobetxat bintzat. Eta horren ondoren, trontzan ere bai. Trontzan Igorrez naholakin Josekin hasi nintzen segan, Gariko Etxetxeberriak nahitu nintzen bai, geho Igor luzeako apunta duzan garaien, beak launtzezian motzeako eta baneako, eta trontza hortxe hasi ninen, baita ez da bai, eta Jason Aranburukin, Igorren Andrekin, eta, bueno, etxian hasi ginen jaja, eta azkenean txapelketan bukako duen. Bai, ondo gaina. Bai, guztua, bai, esan. Horke azkenian laguntza da garrantzitsua bihar, erremintan asuntuak nintzen, nik uste bai sega, bai trontza, bai aizkora esan nuke, erremintan mundua. Dakin bat onduan dakazun momentutiken, ja nik esatet euneko 50 marrain da dola. Da. Bai, zen nik, trontza zertzanik. Egurra, astua, nik zen, eta gudako suertian, nik zen suert beti izan dut, Igorrek dana eskua eman ditela. Eta orduan aldertatik nik indetena entrenatu. Beste dana beak eman dit. Bestela, bai, ez da posible. Eta askotan esate du, luzeko txapelketa segako adibidez, neskaik ez daula, iratitani, arrate aterazan urte baten, igaro balda aterazan beste baten, ernialdekoa. Baina bai da egia, gaur egun ez da den eske behar deztuzu 10 pertsona belarra biltzeko. Behar dezu entrenamendutan, pertsona azukin, segak, laguntzeko, erakusteko. Orduan, hori dana, egia esan nik izan suertiakat. Bai. Nik izan suertiakat. Bai, sega kirola da, Sega kirola, ibili ziren urte batzuk traktorekin biltzen, jendia, karo, zu kuadrilea emateko partez, traktorekin biltzen dugu apixeatu, eta alako gauzak aldatzen saiatu ziren bere garatian, baina hala ere, gaur egun berdin segitzeu, eta, ez dakit, sega mundua, kuadrilea zuk esan dezu bezala, 10 lan bihituzu, entrenamentuk beste batekin inbituzu, genien eta mintzat, erremintak epikatzen da dela, arraizten dela,
beti batemat biezu, beti. denbora askoko kirola, eta hala ere, hoi mantentzia, lehen esan duten bezala, hoi mantentzia kirol bezala eta txapelketak, nik uste lana... Ez da erresa. Ez da erresa eta dugu gabe, eta jo jendea parte hartzea, Bai, eta bida mutietan aurten 8-9 daude, eta Euskal Herriko 11 uste, edo. Bai, aurten mutietan luzekon asko. Ja hasikoa ja kanporaketa etorri nilen Kainak 11 eta ja luzeakoen ja martxan dago hori ere. Bai. Bueno, ja trontzan mistua, mistua lehen urten gizonak inatan izan, bai, Xanti Aizpurek inatan izan, da, bueno, netako gizon esperientzi politia izan zen. Oso, esan ere hundile izan zuen, da, bai, gizon guztua. Eta gero apustua ere bai? Apustua ere bai? Emakumeak apustua etzela jokatu, gauza berezia zela, etzela bazela, baina azkenean zizurkidean jokatu zen duen, eta aizkonan eta segan. Aizkora sartu zen, ja, hor. Bai, hori izan zen gauz bat, bueno, iratik korrika eta segan esaten zian, eta ni beti esan dut korrika bat emaz seika balin bakate ez dutela korrik jenik. Da, beste nun baitetik ze probatu zein, eta konta izan zen bik sekula inezken duen zerbait. Eta aizkora atea zen. Eta euken bitxon seia bete aizkoa nahitzeko, eta hoxe atea zen. Bai, apustua oso politiatea zen gaina. Bai, 4 egur 58 moztea, eta gero ordu betea segan. Irabaztezun, azkenen belar kilo gehien egokitzen zitunak. Eta zu irabazlea atea zinen. Bai, aizkoran beak irabazzian, aizkoran beak 2 minutu gendu zizkian ia. Bat berroita maika edo, bai. Eta arrizko, aizkoran bai o zer? Bai, aizkoran saiatzea, ez du asmatzen baino, nahi bezala. Bueno, zut, bihar bada aliziente bezala, aizkolari askok, esan izan du beste batzu batikan, aizkolari honak, batzuk, segulestu ikasten, gizonezkoak ere, ordu lasai. Da urtetan hori bilidia, eta onan tartene bai batzuk, baina, bueno, horregatik, ikasi, oso, ez, diakirolak, beti esan dugu, bai sega, bai aizkora eta bar, hoi dia oso teknikoak, oso ofizioa hundiko erreminta dia, ikasi biharrekoak, eta urte asko eta asko izaten dira, Atxun poderion ikastela, nogune aurreneko unian ja egia, eta saiatzen nahi naiz, egia aurten aizkora ikasi nahi dutela. Ikasi nahi esan, bueno, mejoratu gutxenez. Gero eskua esatea ez, askotan eskua nik segai eskua hartu jot, eta nik egizan segan oso komoda sentitzen naiz. Aizkoa nahi ez, etxitet. Daude entrenamendu batzuk, nik ez dakit igorren nola gontazeiten. Etxitet. Eta gero ikusteta ez iratik, asmatzeula aurreneko momentutik eta esatet. Horren nola asmatzeu, eta nik ez eta asmatzen da, benga berrize. Iratik ikusi izan dugu, udara parteen da, tokatu izan dugu gara baino gehiotan, aizkoran ibiltzen da, Bizkai aldi hortan desente. Eta, bueno, txapelketa ere Donosti jokatu zen, denurten aurreneko txapelketa hortxe kostata egin zan azkenia, baina, bueno, bintzat zeuze lortu zen. Eta, bueno, ja... Lehen urtean egizan txapelketako, gude patuztuen udara parte nikote zan, eta egizan, atxun nintzen entrenatzen txapelketako. Etzan suertatu, pixketatzeatu, atzeatu, eta azken agarri zuen abenduko gaita bat. Santo Tomasetan. Eta ni karalar kirolak elanitet, kirolden da, gabonetan tope gaude, eta ez nun posible izan jutia, da, nun nire perrenke eukin nintzen, ila bete ez zerren gabe, kasketa baten gatik, baina, pixkat, atxunitzen uste guztia, aizkoan entrenatzen hortako, eta gero... Maika aristegi gira zizuen, oso ondo, gaina oso politia ontzan, gauza estu ontzalako, irun arten, irati bera ere bai, eta... Irune ere oso ondo hartu irunek, oso enun ezautzen, eta oso sensazio hona eman zidan, bai aizkoran, bai zean, eta oso politizan, gero xanta pixkatatzera geratu zen, baina, horreneko bi horretan gainian uda ere, eta, nik uste oso politiatea zela, eta
ni ikerri guztu nintzen, porque bildurra nun bat bestiei kiston abantailak kentzea, edo horre prestaketa nola egin dauden, batzuk asko prestatuta bestatzuk ez, bildur horrekin junitzen, baina ez jendia oso pinjuntzan eta oso politiatea zen gaina. Maikak ere amazki agoi urte ezkora, maikak daki asko. Karistegi naparra dugu, eta, bueno, esan behar da, inguruarekin marka dauzkala, zizurkile gaina azkeneko egin zen, marka berri bat, eta lokos biltzen, eta goire herrikiro munduan, punta-puntan ibiltzen dena, oso kirolari oso kompetitibua, eta hori esan behar dugu, baina, bueno, ala ere, eta hori da ez, azken finean kiroleko grinoi duen emakumea da biltzala, niko ikusten dut. Sufritzeko momentu getortzen denen sufritzen dekin adiala, nik askotan ikusten dut eta amendikan aurrea sufrir da, horretzatea txapelketan, probetan, momentu bat, harrak aitzeanak, tego momentu txarrak etortzea, gora berakoak, eta kirolari guztiak jakite hau, pasein mi hau, horre goten da, ez norbean kasta ikustea, eta nik horre ikuste zaitu, eta hor honek kuidau. Eta oso pozik goten gara, normalen, emakumeak parte hartzea, herrikiro munduan ja aidia, sokatiran, segan ikusiten, aizkoran nahi badia, harri jasotzen ebaltzkagu, eta trontzan ere ikusten dira, eta, bueno, nik uste bere lana bat emat aidala, animatu gara egitu. Ez da gutxi, esan bultza ondila dakago alde hortatik, nik beti esan dut, normalen, bueno, gukin nekin behintzat, jendia oso ondo portau da, sentidu hortan, ez? Askotan, igual ikustitzu aldizkarik edo elkarrizketak, eta esan jendiak neskai, kriston bultza amategue. Orain dela 30 bat urte, komentaiuak hola itezienien neko hotz hartze zuen, eta, bueno, nik ezautu nuna emakumea herrikiloetan sartzea, Maria Jose Sardon izan zen, harri jasotzen, eta egia esan nire orduan harri jasotzen ibiltzen nintzen, eta esan behar da, bildur baten egon itzela, nola hartuko zuen edo zuen, kezka pixkatekin, bai. Ibiltze zian, xarale gitarrak aizkoan ibiltze zian, Kristina eta ibiltze zian, eta hori ja pixka bat behen arteko talde baten bezala ibiltze zian ez, baina gainutzian aparte ibiltzea horrek, mate zian kezka pixkat, miren urkiola etorri zen, eta oso ondo hartu ziren, oso ni uste dintzat, ni oso pozik hartu nituen, hola talden, esatez, emakume bat, nola ingo deu, nola ingo da, erakustalditan batipat ez, askotan ez da txapelketako eguna bakarrik, hor urtean zer, gora bera hondik izaten dira, honea, area, eta bar, eta beak ikun biezu, beak inetorri biezu, askotan eta bar, eta poz haundiz jendeak ondo respondizu, baina banu nire bildurra, porque komentariuak niko zeak izatezian, batzuk matikan, baina, haike gauzak aldatu egin dira, pixkanaka, eta oso pozik gaur egunean emakumeak herrikiroletan daukan sasoi esango nuke, ez da nik uste gehiago behar dela. Berez komentario beti ongoia, oain ongoia, eta gero baina nik uste normalen, 190 dana babesa da. Garantzitsua da, bertan aigeanak, gaudenak, hor mundu bortan aigeanak batzuk itzeiten, edo bestiak iten, hoi behintzat ondo hartzea da, garantzitsua. Eta gero, ibiliana bertan nik eustet bakila azken ez sakrifizio, zer donez, orduan, babesoi doblea mateu. Errespetua bintzat, nik hoi ez galtze eskatzeet, zinei, kirolarik eguna daude, erdipurdikoak eta txantxoguak, eta gizonak junda bere saioa egin da, bere aleginak egin da, bere errespetuat nik uste merezi duela danak, eta tartean esan detena. Referentzi bezala, ni beti zu hartzen dut, ez da gizeatik gan, esaten, mira, hoi kaleumeat esaten dut, hola esaten dugu erritxikitakoa, kaleume bat etorriek, zizurkilea eta danak arrotu izkik, eta orduan, zeatik ezpa ez, beste bat. Bai, posible da mentzat. Eta horretik animatzen ditut emakumeak edo neska gazteak herrikiroletan segitzea. Bai. Eta ez dakit, besterikan esatekorik dezun zerbait jakitiarren. Ez, berez hor komentario hortaz eginana jenden komentario kontua, bai dakat, ez dakit anekdotan hor hartu, baina adiez, segako txapelketa batean, gizon batek esatzen, segarri falta den, emakumea segan. Eta, ne ondo zen gizon batek kontestatu zion, emakumea segan? Andrea, zalda segan ibiltzen baserrein da?
baina baserren ez baita ikusten, da plazan bai. Aha. Eta horrek etzun kuadratzen asko ez, baina horretik, azkenen da nik uste gehiago da, komentarioa inbata besteneko... Bai, kultura bat egon da, Bai, ere, hoi da, kultura hoi da. bat. Ez dugu, aztu behar, urrutia jungabe bersolaritzan, Berdin. ze ezautu deun, zenbat urte dia emakumeak hasi diala bersolaritzan, orain dela 40 urte, 50 urte, etzan imaginatzen emakumeak bersotan egote, eta gaur egun, normalena, osea, ez zaio inoi okurritzen bersotan emakumea ez duela egon bihar. Baina bere garatien alazan, Alazan, trikitilarikin bai. elementzan. Trikitilarik emakumeak ez ebentzian izaten, eta barra, eta herri kiroletan zatik ez ba, ez? Ni ustet. Bai, Igorrekin arraiztenea tenintzan aurruneko Baita ere. urten, orduan ez esan aman gendun. Baina, bueno, Ne harten, Igorra esaten, Igor, kriston urduri nau, eta beak inbertzun txapelketa, baina usten ni behaino urduri ganola, eta esaten nahi, ontatuko lezu urdu erdin, nik arraiztez bat ondo, eta zula saio, zuk entrenatzen bezala egin esaten zian da. Baina ordune, jendia onduan da, nahi ikusten zen segapotuakin da, etzien kuadratzen txapelketa hasi baino lehen, bai. ino etzien ezer kuadratzen, baina... Bai, berez, Hori da ez, danok... jodeteko pausoi eman berra nahi dut zaitez. Hori da. Eta zu eman dituzu asko, Bai, bueno, nik egia esan, Igorra esan eskertzen dizut, pilo bat nik anukitzun konfiantza. Ze errexada plazanekin jutea, baina geho, nik responditu behizu, baina nik ez pa responditzen, jode, zuke bakit ez diazula inungo... Ez zera arpegiratuko bezala, ez dela... Netzako izan, bueno, kiston seguridadea. Kiston prestaketa ekarri, kiston Bai. entrenamentu, kiston ordu pila galdu segan, eta arraizten gaizki egitea, baina, bueno, nik uste zuki bezala beste batekin berdin dakala, Ja, bai, baina... Hor beti lanean bestentzako eta olakotan gehiago izaten da, o harri jasotzaileak harria jartzen dutenak. Baita. Han ahi bihardunak, ondo haitu bihardu, eta aizkoraneak utxe bihardunak, eta bar, bueno, azkenian konfiantza... Nik uste emakumea izan, hau gizonezko izan, nik uste hor berdin dara, baina, bueno. Ba, ez dakit, besterik ez, esan duten bezala, referentzi bezala beti ikusten zaitut, ez gaizki hartu kale umea esatea, holako kontuetan, da gutxi gore, ententziko gobenarekin esaten dut Egia da, alare, osake. Eta beste anedota bat kontatuko dut, neskana, Miren Urkiola, hasi zanen harri jasotzen, eta esate ziaten, basarriako neska bai ona, harri jasotzen zuen indartsua, oso fundamento hondikoa, eta beti esaten dion, hemen neska basarriko lanak bikain egiteko gaitasuna duna, eta ez dakiz, gaur harri jasotzen ikusiko du, eta noa, zerbait esan behar zaten dugu, guk ere festetan, eta behin esan zian, Jose Angel, esan, txalet batien piztina bategako ere oso sasoi honak atela. Earki moldatuko nintzakela. Eta, bueno, beti gehatzen nintzen horrekin, nola esan zian, txalet batien piztinakiko batien ondo arrelatuko zela. Beti basarria bidea. Eta, bueno, holako anedotak asko izan dira, intentzio gobenarekin noski, dudik gabe. Eta, ni hemen digama animatu, bai zuri, segitzeko laxe. Bai, eskarrik asko. Eta gainontzeko neska emakume ere, animoak. Hoi da, aber.